Gerrikako azokan hasi dugu eguna, hemen lehenik baserritarrei galdetu diegu gobernu berriari zer eskatuko lioketen. Mejora txugatzuk eki dizuela agrikultoreak, segaos, urtera txarra. Akaba bebeda baserritak hemen, ez pa laguntzerik akaba bebeda denak. Ba, enpresak sortu eta apurbet ba, hori zizengo zan. Baserritarrez gain eroslen artean pentsiodun asko topatu ditugu, hauexek euren eskariak. Lanik gabe dauzen nahi lana, bilatzea. Ze gaztiekoa lan barik edo lan dauz. Da ganera sueldo apurtxuete bakutxuekaz, da hori apurtxuete soluzioetan ma edo. Nei guekututzu hie botik eritxe eta pentsiño izitiko ze bak ebakin den momento. Eta Gernikatik Donostiako unibertsitatetara orain. Krisiak hezkuntza gogor jo du eta ikasle, irakasle eta ikerlariak kezkatuta daude. Orokorrean Espainiar gobernuak inposatu nahi dituen errekorteak ez egitea hezkuntzan batez ere. Bekak entze baldin baituzte, azkenean ikasketak bakarrik pertsona multzo jakin batek eraman ditu aurrera eta gainontzekoek ezin izango dugu. Diru gehiago inbertitzea hontan ikertzaileen munduan osagain ezago dirurik. Eta jende asko kanpora dijoa, nik suertea izan dut eta hemen gelditu naiz, baina... Murrizketak eskoletan eta osasun arloan zer esanik ez. Donostiako ospitaleko erizain eta medikuek badute bai zer eskatu. Pagastrarena nik uste dut ordainduin behar dela. Langilei postu gehiago ematia, oso saturatua gaude lan arloan, osea... Argi dago krisiak sektore askoria eragin diola, horri nola aurre egin, orain gobernuak du hitza eta zeregina.